nik izango nuke nola 100 urte bete dien jaio zenetik Don Jose Maria, nik uste gune aproposa dela gauza batzuk komentatzeko eta danen aurrean jartzeko. Eta hori lagun artien izan da eta kooperatibeston artien izan da, asko zugoto. Gaur dauzko hemen lagun pilo bat eta kooperatibista beste pilo bat. Kooperatiba gehienetakoak hemen daude eta horrek egiten diguna da, pixkat Don Jose Maria pixkat gogoratuz, nik esango nuke bere baloriak eta berpisteko momentu aproposa. Momentu aproposa eta horri buruz pixkat olako reflexio bat aurren jartzeko. Eta, momentu alai bat bai, zatik musikekin eta pixkat ez da beti serio behar egunero, eta gaur pixkat alaitxasun pixkatekin.